Bueno, orain dela gutxi persona batekin hitz egiten, amigo lagun batekin hitz egiten, berak kontatzen zen nola adibidez Gasteizen, orain dela 30 urte esan entzuten hitz bat euskeraz, ezta? Espazen, kanpotik etorritako euskaldunak esan nahi dute Deba Goienatik, Bizkaitik, Gipuzkoa, Nafar, Euskal Eremutatik, kanpotik asko etorri zen euskera, ezta? Baina gaur egun euskera ordua baino desente biziago dago Gasteizen. Entzute duzu kaletan, entzuten diezu amari eta alabari elkarrekin euskeraz, taldeak, eta oraindik ere asko baldin badago hobetzeko eta euskara oraindik eta indartsua egon behar baldin bada ere, orain 10 urte baino asko hobeto da euskara nagoera, ezta? Baina nien naiz bat ere nola da, konplazientea, esan nahi dut alerta gomar da. Gaztelera eta inglera oso hizkuntza poderosoa dira, oso boteretsua dira, eta euskarak behar du leku duin bat haien ondoan, eta hortako lanean ari gara.